Artasoa kase da, Zintruñigo etxalar etxarrerana eta trabesiaz prontze da. Tartean dauden bizilagunak auzokideen izenean publiko esan dugu Iruñeko udalak 2024ko irailaren 23an argiratu berri zuen prensa oharra argitzen dugula ohar horretan. Udalak baieztatzen zuen proiektua gauzatzeko gure plataformarekin adostu zuela eta hori erabat falsua da. Argi utzi nahi dugu udalak proposatuko neurriak ez digula inoiz adostu ez da onartu ere. Hain zuzen ere, aparkaleku gunetan zuhaitza jartzeko erabakia ez dugun onartzen. Txantreako bizilagunak kaltetuta izango direla uste baitugu. Zuhaitz horiek jartzea eta hiri gintza diseinuak ia 150 aparkatzeko plazen desagertuko du. Eta horretaz gain, autoak beste gune batzutara mugituko ditu. Eta aparkaleku faltaren arazoak larriagotu egingo du auzo osoan. Agintariei dei egiten diegu egoera deformatzeari ust dietzaioten eta auzokideen parte hartze prozesuak errespetatu ditzaten. Azkenik, dei egiten diegu Txantreako auzo plataforma guztiei, naiz auzoko bizilagunaren aktiboi inplika daitezen salaketa honetan.